Maialen Azaluz. Maialen, una zure puntuak. Ikastolan ikasle ona ote zinen. Egia esanen dut orain eta hemen, nola enaizen ara berriro joanen, zigortua izaten zen askotan Maialen. Gogoan aldaukazu lehen nota txarra. Bai eta egin nuen ondoren negarra, baina atera behar zen barnetik indarra, zailago zen amari kontatu beharra. Una orain, bi bertsu nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Azkenean, fini duzu eguna Maialen. Kanapean etzanazira gozoan. Zure momentua da. Nola eguna baitudan, goizetik arrats betea, barruan sentitzen ditut, tristura eta nekea, telebista piztu eta azenolako pakea, infernu bat izan baita, ia iragan urtea, naiz eta ez den erresa, sarri lanera joatea, ez da askoz erresago, ikaslea izatea, ez da askoz erresago, ikaslea izatea. Azterketetan gainditu, behar dugulako marra, naiz eta sarri ertzean, izaten dugun labarra, barrutik atera behar, dugun nahiko indarra, eta ondoren gainera, nekea eta negarra, sisteman iruditzen zait, dela oso gauza txarra, etorkizunan notaren esku gelditzen.